Osondo! Aupa Eukene, aurrera! Venga Irukote, Austarri kulturtaldekoak, eta badator lekuko aldaketa. Berriro Severiorekin jarraitzen dugu, Severioko udala, Jon Etxebarria, aurrera! Pankarta, lekukoa eskapatu zaizue! Zuioa zure ritmora, atzekoak kirolariak dirata. Aupa Jon, aupa Severioko udala, aupa zuek! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ezkerraldean dauden ume txikiak mesedez sartu barrura. Aupa zuek! Venga Jon aurrera! Tipi-tapa, tipi-tapa! Jarraitu musika honekin, venga aurrera! Euripean ere! Jon, erritmo hona daramazue, aurrera Jon, Severioko udala, kontuz dabilen patinete hori, ospamendik! Kontuz korrikalariekin, kontuz! Edo aurrean edo atzean, kontuz! Aupa korrikalariak, aupai! Venga Severioko udala! Aupai, tipi-tapa, tipi-tapa! Aupai, errepidean zaudeten hoi ere, gabon denoi! Panka, ez da ez, orain sartu direnak. Pankarta, orain non dago bat! Aupai, gure kirolariak aurrera, oso ondo! Ea, lekukoa eta atzean pankarta, eta pankartaren atzean korrikalariak. Venga! Euskarri elkartea, Robert González eta Gurtzane Urbina, aurrera! A ber, pankarta mesedez. Pankartaren atzean korrikalariak. Pankartaren atzean eta lekukoa aurrean. Aupa zuek! Agurtzane eta Robert, oso ondo! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupai! Aupa gure korrikalariak! Euripean ere! Euripean ere! Kontuz pankarta utzi lekua mesedez! Lekukoari utzi lekua! Oso ondo ari zarete! Aupa gure txapeldunak! Ea! Kontuz ezkerreko errepide aldean zabaztenak! Eskumara sartu mesedez! Eskumatara sartu mesedez, kontuz! Aupa Robert eta Gurtzane! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupai! Ea! Ez
ez gerturatu asko, furgonara txofer aldaketa gogo baita, mesedez. Hau da gure mundua nahi duten moduan, inertziaren jokua. Hau da zure mundua jara bideratua, nahi behiak arrastak. Aupa zuek! Ikuspegi da Bagoaz aurrera, korrika etengabe. Aupa! Aupa! Aupa, a ber, lekukoa, ala! A ber, atzera, mesedez, atzera! Honegin kultura elkartea! Honegin kultura elkartea, Idoia eta Ametsa! Aupa bikote! Ea, egin kasu, mesedez, egin kasu! Pankarta atzean korrik egin behar duzue! Eta lekukoa furgonaren atzean, eta atzean pankarta! Aupa zuek! Tipi-tapa! Tipi-tapa! Mantendu mesedez distantzia, lekukoa, distantzia eta pankarta, mesedez! Denok pankartaren atzean korrika! Aupa Idoia, aupa Ametsa! Aurrera! Aupa zuek! Aupa bikote! Bai, Gorriaga! Bagaude Arrigorriaga! Arrigo ere! Tipi-tapa! Tipi-tapa! Ea, kontuz errepidean zoazten, oke? Begiratu kotzenen bat andorren beste norabidean. Aupa zuek! Eta beste lekuko aldaketa, Arrigoko institutoa! Celia de Miguel, Leire Bazigalupe, Alasne Atxutegi, Markela Izpuru, Ainhoa Bellanko, eta Andrea Bañuelos! Aupa zuek! Tipi-tapa! Arrigon ere! Aupa Arrigo, heldu da korrik! Aupa Arrigo, heldu da korrika! Gabon denoi! Aupa zuek! Arrigoko institutoa! Aupa zuek! Tipi-tapa! Ze polita bengala hoiek! Aurrera Arrigo! Ez ditzueteneko! Ego Uribekoa eka! Venga! Venga gure institutoko korrikalariak! Aurrera, kontuz, Astiro mesedez orain! Oso hurbil gaudeta! Aupa Arrigo! Tipi-tapa! Euripean ere!
Aritz berri, Arrigorriagako eskola barkatu! Juanfra eta Raquel, aupa bikote! Lekukoa eta distantzia mesedez pankarta atzerago mesedez! Aupa zuek, Arrigoko eskola aurrera! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ea gure korrikalariak, aurrera! Kontuz pankarta atzerago joan mesedez, kontuz! Mantendu distantzia mesedez! Venga, Arrigoko eskola aurrera oso ondo egiten ari zaret eta... Gabon Arrigo, heldu da korrika! Bagoaz, gogoratu korrika egiteko pankartaren atzean egin behar duzuela! Pankartaren atzean! Aupa zuek! Aupa Arrigo! Kontuz batek estroposo egin du eta kontuz! Begiratu ondo nondik zabiltzaten! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta beste lekuko aldaketa bat! Aupa zuek! Aritz berri dantza taldea! Etorkizun futbol taldea! Arguilla pilota eskola eta gure magalea guraso elkartea! Aupa zuek! Pankartaren atzean lekukoarekin ez soazenok mesedez! Lekukoa bakarrik joan behar da furgonaren atzean eta gero pankarta mesedez! Orain, furgonaren atzean, Aritz berri, etorkizun, arguilla eta gure magalean! Aupa kuadrilla! Kontuz, kontuz! Aupa Arrigo, aupa zuek! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ea, korrikalariak pankartatzean! Lekukoarekin doazenak bakarrik aurrean gurekin! Aupa gure korrikalariak! Aupa zuek! Arrigo, nere! Arrigo, nere! Gora eskerraldea! Aupa Ratia! Eta Ego Uribe, zer demontre! Aupa zuek, kontuz, pankarta! Eta badatoz beste batzuk! Arrigorriagako udala, Maite Ibarra, gure alkatea eta Celia! Aurrera! Aurrera, lekukoarekin doazenak, bale, beste guztiak pankartaren atzean! Aurrera Arrigo! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Euskara da soa, euskara dua pausoa, euskara da itxasoa, zeruan urra auzoa, euskara herrian dago, euskara mundu osoa, euskara herrian dago. Aupa zuek! Arrigoko udala aurrera neskak! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa!
ere! Arrigon ere! Mundua da euskara. Aupa zuek! Venga Maite eta Celia! Venga neska! Gozondo! Korrika! Badator korrika! Euskara herrira, zure herrira. Ea, pankartaren atzean mesedez! Pankartaren atzean korrikalariak! Mantendu distantziak mesedez, bai? Euskara herrira, zure herrira. Zaprozena. Baditugu korrikalari batzuk, hasieratik gurekin, aupa zuek! Venga bikote, oso ondo egiten duzu eta aurrera! Pankartaren atzean mesedez! Au. Heldu korrikari, heldu euskarari. Aupa gure udaleko arduradunak, oso ondo! Oso ondo, Rubenen koñata, aupa zu! Euskalduna, izan da euskara. Beste lekuko aldaketa bat daukagu hemen! Aurrera neskak! Gure esku dago Madalen emakume elkartea eta Urruma talde feminista! Aurrera! Gora! Borroka! Aupa neskak! Josune, hemen iruzen ditut! Josune, Arantze eta Marian! Aupa zuek! Tipi tapa! Aupa Rigo! Aupa zuek! Euskararen alde! Mantendu distantziak mesedez, orain oso ondo egiten ari zarete! Aupa Rigo! Txalo bero bat pankartako entzat! Txalo bero bat! Pankartereak ere euskararen alde! Aupa Rigo, gaztetxoak pankartatzean mesedez! Pankartatzean mesedez! Lekukoa bakarrik egongo da pankartaren aurrean! Eta mugikorrarekin grabatzen dagoena ere! Aupa zuek! Arrigo, bagoaz aurrerantza! Tipi tapa! Tipi tapa! Ea! Errubenen koñata! Ze izen daukazu! Izena! Zure izena! Mentxu! Mentxu! Karmetxu! Lekuko aldaketa daukagu neskak! Kratamoko eskola! Aupa zuek neskak! Irati! Eta Imanol! Oso ondo bikote! Gora Zaratamo! Aupa zuek! Zaratamoko eskolako neska mutilak! Aupa zuek! Tipi tapa! Astiro joan bikote, astiro oso ondo!
zuek mantendu distantziak, et altzatu apurtxo bate lekuko argazkia ateratzeko oso ondo bikote! Aurrera! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Arrigo ere! Zaratamo ere! Aupa zuek! Txiruliruli, nortantzatuko jote duzoi duzu hori. Aldapeko sagarraren Adarraren puntan. punjaren puntan. Venga bikote, aurrera Zaratamoko eskola! Tipi-tapa, tipi-tapa! Txirurirura, nokaritu ote du kantu eder hori. Venga txapeldunak, Irati eta Imanol oso ondo egiten ari zarete! Aurrera! Venga bikote oso ondo! Tipi-tapa, tipi-tapa! Haundiak zarete, korrikalariak Zaratamoko udalak hartuko du orain lekukoa! Maider Lezana! Aurrera! Zaratamon ere! Lili bat badago beilari. Txiruriruri, txirurirura, notiduko ote du lili. Ea, adi mesedez, adi denok mesedez, atzeko furgonetan daude Volkswagen bateko giltzak eta etxe bateko giltzak. Denak batera, norbaitek faltan somatzen baditu atzeko furgonetan daude Volkswagen bat eta etxeko giltzak. Ote du lili sarmantori. Bueno, Donostira etor daiteke bila, norbait? Bagoaz, Arrigotik ataratzen! Zaratamoko udala! Aupa Maider! Aupa gure Karmantxu! Tipi-tapa, tipi-tapa! Kontuz, kontuz! Bagoaz, aldatz gora, bagoaz! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Oso ondo! Venga, Zaratamo, aurrera! Euria egiten du oraizik. Oso! Ene, galdu dugu gure Atletikeko kamiseta daramana. Aupa zuek, baina badaukagu hor laranjadun bat. Aupa zu! Bale, agertu da giltzak galdu dituena. Oso ondo, aurrera goaz! Tipi-tapa, tipi-tapa! Venga, gutxi geratzen zaizue bukatzeko kilometroa! Eta apurka-apurka gur esango diogu Arrigo eta Zaratamori! Venga, aupa zuek! Hemen ditugu zain San Miguelekoak!